Kaixo, gaur azalduko dugu nola argitaratu Google Kalendarren gertaera bat, baina bi egutegi ezberdinetan. Bale. Gure ikastetxean irakaslegunetik sartu gaitezke kalendarrera hemen dagoen ikono hontatik. Kalendarren nagoela, nik nahi dut DBH bat beko egutegian argitaratu egin behar dudan txango bat. Baina baita ere nahi dut ikastetxeak daukan jarduera osagarrien egutegian argitaratu, bietan. Lehenengo egingo dut bat beko egutegia. Joango naiz eta egun honetan 19an daukat txango bat 8:30. Katedralera bisita. Lehenengo esan dut nahi duala bat beko egutegian argitaratu. Diot, krear. Mendaukat argitaratuta gertaera. Baina ikusten duzu ordu betekoa. Jarri dit ordu beteko iraupenarekin. Bi gezitxo hauek ateratzen zaizkidanean, arrastratzen badut, jarriko dut goiz guztirako daukadalako txango hori. Argitaratuta dago, bat beko egutegia. Orain, jarduera osagarrien egutegian argitaratu. Hemen nagoela klik egiten badut, agertzen zait kopiarren mi kalendar. Hemen, emango diodan izenburua katedralera bisita, baina zehaztuko dut DBH bat B gelarekin noala. Hau delako jarduera osagarri guztien egutegia, eta komeni da zehaztea ze gela doan txango honetara. Orduak eta berdin jarriko ditu, datak, eta oso importantea hemen esan behar dut zein egutegitan argitaratu nahi dudan. Kasu honetan jarduera osagarria esan dut. Listo. Guardar emango dut eta agertu zait bi egutegietan argitaratuta dagoela. Ikustera joango naiz orain, benetan ikusten den bi egutegi hauetan. Irakaslegunetik, lehenengo gauza, joan naiteke, freskatzeari emango diot, lehenengo, hemen daukagu bileren egutegia, baina hemen daukagu jarduera osagarrien egutegia. Eta hemen ikusten baduzue, 19an katedralera bisita. Jarduera osagarrien egutegia. Hori ondo ikusten da. Orain joaten banaiz, gela egutegietara, bat beko egutegian egongo da katedralera bisita 19an. Hemen dugu ikusten dela katedralera bisita bat beko egutegia. Eta hau izan da guztia, hurrengo arte.